hirugarren atasa salduko dizuet, juridikoa, eta hau da nire portafolioa, genialin egindakoa, eta orain tokatzen da kolore moredun atasak, bost A eta bost B. Orduan, bost A eskatzen zen irisgarritasuna txertatzea aurreneko atasan. Orduan, lehenengo bideoan nahi izan ez gero, azpitituluak txertatu aldira. Dakizuen moduan, hurrengo erronka izango da gure web garapenari, gure egin dugu webari, saiatuko hori hasteko, gero, hurrengo atalan nik egin nuena izan zen, bakarrik edukiak ikusgarriak ziren. Orduan, badira kanpan sortutako infografia batzuk eta ariketak. Orduan, egin dudana irisgarria bermatzeko izan da audio bat. Eta audio honetan azaltzen da guztia, egin behar duten guztia, infografiak azaltzen dira baita, eta juteko galderak ere irakurtzen dira. Haiek nahi badute apuntatzeko erantzuna edo pentsatzeko edo dena delakoa. Beno, orain, sakontzeko ariketa egingo dugu. Bigarren ariketa honetan, ariketa multzo honetan, mikrozerbitzuen ariketak egingo ditugu. Sarrera moduan, esango dizuet, ariketa hauek mikrozerbitzuen arloan sakontzeko direla, eta horretarako apiak erabiltzen ikasiko dugula, eta baita dokerren edapena ere. Orduan, 3 ariketa egin beharko dituzue. Lehenengo ariketan Postmanen infografia bat daukagu, eta gero kajuten bidez galderatxo batzuk. Orduan, sarrera honen ondoren, esango dizuet zer jartzen duen ariketak azaltzeaz aparte, dena irakurtzen du ikusi ezin duten ikasleek, beste modu batean edukia ikusi edo antzeman ahal izateko. Eta gero, pertsonalizazio atalean, ematen diguzue zerrenda bat, non ikusten diren ikasleen ikustaldiak. Eta, gehienak mantentzen dira kopuru berdina, baina badaude outlier batzuk, ikasle batzuk batez besteko horretatik ateratzen direna. Orduan, hau aztertzeko, nik estadistika erabili dut, zira batean egin dut grafika bat, ematen diguzuen balioekin, gero histograma bat, hemen ikusten da ikasle gehienek, 2 eta 6 edo 7 ikustaldiren artean ikustaldi behar izan dituztela, gero 2 edo 10 ikustaldi behar izan dituztela, eta batek 15 eta beste batek 40. Agian kasu honetan, berezko zonde ikusten da multzo kopuru bat ezen beharrezkoa data miningeko algoritmo hauek erabiltzea, baina ni argudiatzeko erabili ditut. Orduan, taldeak sortzeko, klausterin algoritmo bat erabili ditut, Kamins deitzen dena. Algoritmo honek egiten duena bada puntuen arteko distantziaren arabera, talde edo klauster desberdinak sortu. Egia da normalean dimentsio bat baino gehiagoko datuekin erabiltzen dena, baina horrela ere egin daiteke. Eta Kamins erabilita esan behar diozu zenbat taldetan banandu nahi duzun lagina. Eta lagin horiek banatzen ditu distantziaren arabera. Eta zenbat talde egokiak diren jakiteko edo metodoa erabili dut. Honek ikusten da kodo bat bezalakoa, eta talde kopururik onena izango litzateke justu hau, eta kasu honetan 3 da. Egia da bagian 2 talde ere egin genezakeela, eta hau outlier bezala definitu, baina kasu honetan ikasle bat laginatik kentzea 40 ikustaldi egin duelako, ez zait ondo iruditzen. Orduan pentsatu dut laginatik daturik ez kentzea. Gero hemen txertatu dut kutsasko diagrama bat, dispertsioa ikusteko, eta ikusten da hemen gehienak daudela, 5 visualizazio aldera edo, eta gero outlier laginatik irtetzen diren puntu batzuk daudela. 2 edo 3 10 ikustaldirekin, bat 15 eta bat 40ekin. Eta amaitzeko estadistiko batzuk erabili ditut. Datuen batez bestekoa 5,45 da, baina ez da oso adierazkorra, zeren eta kasu honetan outlierrak edo dispersatzen diren datu batzuk oso altuak direnez, 40 adibidez, batez besteko hau handitzen da. Eta ez duzu errealitatea ikusten. Ze errealitatean ikasle gehienek 3 ikustaldi inguru egin dituzte. Eta orduan, kasu honetan, askoz esanguratsuagoa da mediana erabiltzea. Horregatik. Gero kuartilak atera ditut, honek esan nahi du laginaren 25%ak 2 ikustaldi edo gutxiago egin dituela, laginaren 50%ak 3 ikustaldi edo gutxiago, eta 75%a 5 ikustaldi edo gutxiago. Eta gero hemen daude, laginatik asko dispersatzen diren ikasle horiek. Orduan, nik 3 taldetan banatu dut, hauek talde batean egongo dira, 10 ikustaldi behar izan dituzten arte, 2, 5, ontzat har dezakegu, eta nahiko ondo, eta harin ulertu dute, eta nahiko autonomoak dira, edo beste leku batetik batera dut informazioa, eta egin behar zutena gauzatu dute. Gero 10etik pasatzen diren ikasleak beste talde batean egongo litzateke, zeren eta laguntza behar dute, baina eta 40 ikustaldi egin duenak, honekin, ikasle honekin gainera bat bakarra izan da, hitz egin beharko nuke, eta beste lagungarriak diren baliabideak eman, edo beste ariketa mota batzuk eskatu, eta dena delakoa. Orduan, hau azaldu ondoren, proposatu ditudan egokitzapenak, dira oso azkar ulertu dutenentzat ariketa gehigarriak ematea, haientzat erronkak izango direna, adibidez AWS pila bat gustatzen zaio bada odeia, la nube. Hortan AWS lambda haien kabuz erabiltzea, haiek aztertzea nola erabili behar duten eta frogak egitea. Gero, API berriak ematea haiek erabiltzeko, eta erronka txiki bat, haiek egin dezaten, ariketa gehigarri edo estra moduan. Gero, erritmo ertaina duten ikaslei, badauzkat infografiak, eta ere baliabide gehiago eman ahalko nizkieke, pizka bat tutorialak gidatuagoak, edo saiatu elkarrekin haien artean lan egiten haien burua laguntzeko eta haien lagunen edo klasekidei laguntzeko, eta ikustaldi gehiago behar dituzten ikaslei, kasu honetan bakarra da, 40 ikustaldi behar izan duenak, berarekin hitz egin zein den bere zergatik behar dituen hainbeste eta zertan behar duen laguntza, eta agian proposatu bideoak sortzea, berak azalduz, ea horrela jaten den zerbait ulertzen,
API simpleagoekin hastea, lana helburu txikiagotan banatzea berak jaten ikusteko ulertzen duela eta motibatzeko, eta gidak ematea Docker eta AWS instalatzeko. Eta ere feedbacka eman beharko nieke eta ebaluazio formatiboa erabili. Eta honekin amaitzen dut nire ataza hau.